Ni nerea ba ez naiz, jakinko detik nator, bertan zuzendari nagusi funtzioa betetzen dut. Eta bueno, gaur hemen bienalean gaude gaurkoan ere zibersegurtasuna hitz egiteko. Bai, ba guk zerbitzu globala ematen diegu zibersegurtasun arloan. Zibersegurtasuna zerbait transversala da eta beharrak enpresako alor desberdinetan daude, bai IT munduan, bai fabrikazioan bertan, mundu interkonektatu batean gaude eta saiatzen gara ahalik eta zerbitzu honena ematen aspektu hontan. Alderdi operazionalean, fabrikazioetan erronka handiagoak daude IT munduan baino, beti zaindu delako gehiago zibersegurtasuna IT munduan. Bestalde, enpresa industrialean eta batez ere Euskal Herriari dagokionez, esan genezake pime asko dagoela eta oraindik zer egin handia daukatela enpresa ertain eta txikiek mundu honetan. Poliki-poliki ari dira zuzendaritzak kontzientzia hartzen hau gelditzeko etorri dela eta momentu hori gestionatu beharreko zerbait dela. Eta ba bueno, presupuestoen presupuestoak ari dira geroz eta gehiago inbertitzen zibersegurtasunean eta erretoa hori, gestio moduan ulertzea zibersegurtasuna, enpresa guztia honi erantzuteko prestatzea, ez degulako ahaztu behar usuarioa garela, ba alderdi ahulena eta ziberintzidenteak geroz eta gehiago daude, geroz eta sofistikatuago eta geroz eta prestatuago egon behar dugu horretarako.